Urruneko ekialdean, 14 urteko bi nerabe bizi ziren. Haiek Bixer eta Musi ziren. Lehenek zauritu egiten du. Ez du lehen tiroarekin hiltzen. Hanka, sabela, bularra, mugitu ezinak eta besi gabe usteko baino ez. Eta tirokatua lortzen denean, denbora lasai hartzen du haren burua lehertu horretik. 5 segundo dira, 5 hain zuzen. Bizitza bateko azken 5 segundoak, motz-motzak eta aldi berean luze-luzeak. 5 zenbatu eta gero hil egiten du. Horrela jokatzen du, bere marka pertsonala da. Horrexegatik gara hiru. Bat jotzen badu, beste biek bigarren tiroa nondik ateratzen den ikusi behar dute. Horrela harrapatuko dugu. Bigarren tiroa ikustean nondagoen jakingo dugu.